bakoitzak aparkatzeko oso txarto. Orain justo kendu dizkigute bi parkinak, eta justo hau oso txarto dago aparkatzeko. Ni garaje daukat, baina nire gurasoak ez. Guretzako gutxi gora bera berdina izango da, zeren hemen aparkatzea isolako arazo bat izaten da egunero, orduan bi egunetatik ez da ezer aldatuko. Problema handia izango da, bai, egia da ez dakinik gero zenbat buelta eman beharko duten. Beti izten dira lekuak, obra dira zela eta ez dira zela, pelikula bat grabatziarren be, egun basarratzearen ezer ez da gertatzen. Jendeak aurkituko du bidea etxera heldu, ero non aparkatu. Hemen aparkatzea posible ez baduzu zuk nora eramango leuke kotxe? Ni justo garajea daukat eta beste leku batetan bizi naiz, baina bestela uste dut rotatorera emango nukela kotxea. Inguruan badaude parkin ugari eta moldatu beharko da. Horre badago bat, ambulategian, baina beteko da, ez dakit nik, ez egingo nukeenik. Kulturalki eta igual ekonomikoki onurak ekarriko dela basauririk. Herri bat ikustaraztera ematen da eta horrela zenbat gauza gehiago egin herrian kulturalki asko hobeto. Niretzako zerbait ona da, guztiak ezagutuko dute basauri. Egia esan ospea emanen aldio, baina ez dakit batzuetan ospea ona den bez.